Egunon lankideok, egunon guztioi ikusentzuleok eta pasa barrura, ze barrurako moduko giroa dago. Ez da, 5 egun falta zaizkio, hortengo azaroari bukatzeko. Lehenengo 15 aldian bota ez zuena, orain kolpetik bukaeran ari du, eta gaur bertan litro asko bota ditu, eta oraindik ere botako ditu. Bihar hasiko da pixka bat egonkortzen nolabait esateko, temperatura hotza izango da bihar, baina prezipitazio gutxiago, baina gaur zaparra da eguna izango dugu, oraindik ere airiotzen asartzen ari da, itsasotik zuzenean. Zaparradak bota, ekaiz eta guzti, kontuz tarteka txingor zaparradak ere botako baititu ipar isurian eta itsasertzean. Eta barnealdera ere zaparrada horiek iritsiko dira, baina atzo legez, barnealdean askoz litro gutxiago pilatuko dira. Abisu horia dago, euria gogoti botako du, eta hoztu egin du, eta elur mailakia dagoeneko behera egin du, bargauean 1300 metrotik hasi da, baina gaur egunezia, eta bereziki ekialdean, 1000 metro inguruan eta zeo zerberago ere zurituko du. Mendebaldeko mendietan gaur berriro urtu egin zen atzo elurra eta berriro ere elurra bazterra zurituko ditu. Eta esan beharrik ez dago, temperaturak bera. Ez du aurreko ostiralean bezain bat oztuko. Itsasertzean 12koak espero ditugu, Bilbo 13, Tutera 11, eta gero tartean ikusten duzunez 8, 9, 10 temperatura beroena. Baina horrelakoetan garbi utzi behar da. Sensazio termikoa, alegia gure gorputzak benetan sentitzen duena, benetan oso apala izango da, ipar-mendebaldeko haizea, barrurako moduko giroa, eta bihartik aurrera euri gutxiago, temperatura hotz samarra izan arren, eta handik aurrera hori gero Junek zehaztuko dizue.